Gu gimnasia erritmikoa aurten hasi dugu, eta gutxi gora bera dakigu zertan datza, baina zer da FitKit diziplina? FitKit da dantza akrobatikoa, hau da, kombinatzen dira motaztazko gauzak. Erabiltzen dira gimnasia erritmikako gauzak, baita ere indarrezko gauzak, gero mortalak eta horrelako gauzak, eta hainbat gehiago. Noiz hasi zinen praktikatzen, nola ezagutu zenuen modalitate hau? Hasi nintzen duela 5-6 urte, eta lagun bat neukan, eta esan zidan, berak egiten zuela kirola hau, eta ni dantza moderna egiten nuen, eta dantza moderna utzi nuen, eta orduan gustatzen zitzaidan ez akrobasiak egitea, apuntatu nintzen eta hor gelditu naiz. Non praktikatzen duzu? Egiten dut Leioan, deitzen dela La Fábrica, da Centro Deportivo y Artístico bat. Duela gutxi saritua izan zara, eta zein lehiaketetan parte hartu duzu? Azkenengoan parte hartu dut munduko txapelketan, izan dela Polonian, eta gero baita ere normalean egiten ditut Euskadiko eta Espainiako txapelketan. Laster batxilerra amaituko duzu. Uste duzu kirola hau praktikatzen jarraitu ahal izango duzula? Nire ustez bai, zergatik asko gustatzen zait kirola, orduan ni jarraitu nahi dut egiten, eta gainera nago saiatzen bilatzen ikasketa batzuk, uzten didana arratsaldetan entrenatzen eta goizean ikasten. Zein da zure hurrengo helburua? Nire hurrengo helburua, hurrengo txapelketan ondo geratzea, eta baita ere gauza berriak, truko berriak ateratzea. Eskerrik asko. Eskerrik asko.